Arratsaldeko 6:30 marearen uneri gorenean honelako itxura zuen Zarauzko malekoiak. Hiruetatik itxita zegoen inor pasa ez zedin egoeraren arriskua aurreikusita eta udaltzainek hala izan zedin neurri guztiak hartu dituzte. Jendea ordea munoan eta malekoira ematen duten kale eta urbanizazioetatik itsasoari begira. Oso polita da ikusteko eta oso haundila, baina uste dut esaten debela haundilo etorrikoala. Ikaregarria, bai, tope. Gu bustitza etorri gaula. Inorketzuen bustitzeko beldurrik naiz eta haizeak eta euriak gogor jo zenbaitzutan. Udaleko arduradunek honako mezua luzatu dute, hartutako neurriak errespetatu eta inork arriskurik izan ez ezan. Arreta haundila eta konstienteak izatea zer datorren eta zer larritasuna sortzen duen honek. Itsasoak lehendik kaltetutako maleko izatian honako zuloak zabaldu dituzte gaur bertan olatuen indarra dispertsatu zedin. Kostako errepidea, arratsaldeko ordu bietan itxi dute jada denboralearen okerrena hasi aurretik eta horrela egongo da gutxienez bihar goizeko 10 arte.